Bueno, pues que yo vuelvo a mi pueblo cada vez que dejo de trabajar o que estoy de vacaciones o que yo no he olvidado nunca mi pueblo y mi vida es mi pueblo, vivo aquí y soy de aquí, entonces siempre volveré a Zaldívar. Hombre, hace tiempo que no estoy en ellas, ¿eh? Yo creo que las fiestas es verdad que es para toda la gente, pero lo disfrutaba más de joven. De joven salías todos los días y no había hora de entrada y la verdad es que lo pasabas muy bien. Ya últimamente eso lo hacen más mis hijos, más que yo. Ya la semana que viene empezamos, ¿no? Ya lo que hemos tenido que descansar ya hemos descansado. La semana que viene, miércoles, empezamos la pretemporada, el martes habrá que ir para allí y una vez de que empieza pues ya pues no para. Luego cuando el homenaje Arratsaldeon guztioi. Bueno, txopoa igota eta txupinazoarekin hasi baino lehen, omenaldi txiki bat egingo zagu gaur gurekin dan Jose Luis Mendilibarri, mesedez, txalo ero bat. Valladolid Osasuna, Eibar Alaves Athletic, Sevilla Olympiacos eta Levante bestetik. Arratia Lanzarote, taurrera euren aurretik, Zaldívar famatu egin,
dozu Europa aldetik. Grezian sartu zaitue, zu Olimpoko atetik. Europako titulu bi, bata bestean atzetik. Zorionak ta mil esker, Zaldibartarron partetik. Zorionak ta mil esker, Zaldibartarron partetik. Orain Saldua futbol taldeko zuzendaritzako kideek oparitxo bat emongotze Jose Luis Mendilibarri, aurrera. Etorri aurrera. Tara. Arratia, Aurrera, Lanzarote, Eibar, Atleti, Valladolid, Osasuna, Levante, Eibar, Alavés, Sevilla eta Olympiakos. Entrenatzaile bezala, ibilbide oparoa, arrakasta asko eta seguruenik arantzaren bat ere sartuta izango duzu. Azken bi urteetan, Europako bi txapelketa irabazi dituzu, Sevilla eta Olympiakos taldeekin. Eta orduan heldu zaizu lehendik ere sortzi zaizun aitorpena. Gure herriaren izena, zure herriaren izena, Zaldibar, Europa osora zabaldu duzu. Eta horregaitik, eskerrak eman nahi dizkizut, Zaldibartarron izenean. Apaltasuna, normaltasuna eta lana. Beti ere, zure taldeek lehiatzerakoan erakusten duten elkartasuna eta talde izaera. Baina baita, talentua ere. Gaur, egungo futbol globalizatuan kontutan izateko baloreak. Eta esango nuke, Zaldibartarron ezaugarriak ere badirela horiek. Herri langilea, apala eta solidarioa gara, baina talentua eta grina ere baditugu. Adibidez, jaiak antolatzerako orduan. Besterik gabe, jaso ezazu gure herrikideon txalo zaparra da, eskerrik asko, zorionak eta zorte hon aurrerantzean, ere mendik. Arratsaldeon, mil esker udaletxeari, Salduak Kirol elkarteari, hau omenaldi gaitik. Eta esan dutzuet, ni Zaldibartarra nabezela, hemen jaixota, Santa Isabel kalean, txikitatik, hemengo kaleetan ibiltzen, eskoletan, frontosarrien, hemen udaletxe dagoen lekuen lehen landa bazan, eta gure futbol zelai lehenengo izen zen, La Campa del Gordo, izen aukia ben. Eta bizi izen zen gure futbol zelaia. Gero, hortik aurrera, gauza asko pasau die, futbola hasi baino lehen, bizimodu bezala, eskuz pelotaz, Zaldibarren izenean, Interpolosa irabazi genuen, txapelak ekarri genuen, eta gero, 18 urteaz, hasi nintzen, futbolien, lehenengo futbolista bezala, profesional moruz, 15 urte izan ziren, eta gero, entrenador bezala, historiala emon dabe, hor urtietan, eskondu nintzen,
Zaldibarko elizan, gero 3 ume etorri ziren, bat beste atzetik, Zaldibarren enge eta Zaldibarren jaixota eta Zaldibarren bizi zain. Eta gero entratzaile bezala, movimentu asko kiot, ez? Baina beti, bueltie Zaldibarra izan da, ez? Lanzarote, Valladolid, Iruña, Valencia, Sevilla, baina gero bueltie beti ona. Batzutan, denpora asko, beste batzutan, denpora gutxi, txartu urtea behin gauzak. Eta oin, Grezian gauz, 4 hilabete egon gahan, oin operatan gauz, hemen nau, datorren azten ga, barrido, fungoa, urte beterako dikat, ez dakit zenbat egon gona zen, gitxi hau, ero geiz hau, emaitzak esango dabe, baina gauza badaki seguru. Bueltie, Zaldibarra esango dela. Eskerrik asko!
Zaleon Zaldibar. Lehenik eta behin, eskerrik asko jai batzordeari urte berezi honetan gugan pentsatzeagatik. Ilusio handiz hartzen dugu jaietan txupinazoa botatzaren ardura. Martxoan, Zaldibarko gaztetxeak 20 urte bete zituen, eta hilabeteko lanaren ostean urteurren jaia ospatu genuen. Horregatik, guretzako hain berezia den urte honetan, eskerrak eman nahi dizkiogu azken hilabeteetan urteurrenaren antolakuntzan ibilbilen jendeari. 20 urte hauetan gaztetxearen parte izan zaretenoi, eta nola ez Katuetxe zein Estazioko gaztetxean ibili zaretenoi. Eskerrik asko guztioi, guzti hau zuengatik da posible. Guk betiko moduen gaztetxea eraikitzen jarraituko dugu, autogestioz eta herritik eta herriarentzat. Baina orain, jaietaz gozatzeko unea da, beraz, asko disfrutau eta ondo pasau. Gora Zaldibarko jaizek eta gora Zaldibarko gaztetxea.